Bai, barkatu, bai. Mikel Elizegi, dantza egitera etorri behar dut. Zure izena nola da? Aritz. Non da dantza gel Aritz? Bigarrengo pisuan, kerrik asko. Aio, txapeldun. Mikel, dira, etorri bizkor. Gaur dantza dekaula. Etorri barrura. Ireki. Egunon, Maria Jesus. Egunon. Aizu, ze gorra den hau, ez da? Pizkan esakitesa. Astean zenbatetan etortzen zera? Astean bitan, oain hola gaberako. Exacto, kaleno gehiago. Egunero. Zuta estetan gustatzen zitzaizun dantza egitea? Bai, pila bat. Lehena zan, musika plazan bueltak ebili. Eta orduan, aberretortzen zizaigun batematez. Guztokoa. Adigar, mariaje. Eseitu miendu, bale, barkatu, Bai. Zure izena zein da? Luis Epelde. Luis Epelde. Zenbat urte dituzu, Luis? 78. 78, dio, ziba du, bai? Gaztia. Gaztia, dukik, ez? Zu etortzen zaunera kirola egiteko. Bai. Eta nabaitzen duzu diferentzia asko zobekio zaude, Bai. Kirola egitea una da. Dudik, ez? Ere guztitan, baina gude adian gehiago. Eutxo horrela, basaitu nien du, Venga, ze gorra dena, irakaslea. Zure izena? Juan Ignacio. Juan Ignacio. Bi gizon bakarrik hemen, Eutxi, zuek zuten megita zuek. Eutxi horrere. Taldien eutxi, bat dio. Hainbeste emakumekin gustora, Bueno, guztua, amaiko bat emateko. Ongi moldatzen zaka. Bai. Zuri ze musika gustatzen zaizu? Musika. Denetatik pixka bat? Bai, baina honek pixka klasiko nahi zen. Bai, Mozart, Beethoven eta Ikoski. Hori. Bai, reggaeton eta hori ere tale mamatik jakatuta. Ez da nire guztoko, horiek ez tia. Vale. Eman eurra, Juan Ignacio? Segitu. Bueno, moan prez gaude irakasle jonda eta bani momentu batean entzun dut oso ona dela osasunantzako eta eguna ongi pasatzeko baile de la risa deitzen zaiona. Ordu nien mardu pixka dantzatu, baino farra egin. Ensaiatuko dugu. 3 pausa aurrera, 3 atzera, baino farra egiten, bale, venga, bat, bite 3. Bat, eta 3, atzera, bat.